oso gauza interesgarri bat esan du Arkaitzekan Sestoni buruz, eta da idazle konfesionala izan zela, ezta? Eta Sofia de Molori buruz ere beste horren beste esan daiteke. Eta gainera hor badago, kontraste handi badago bien bizimoduetan. Sofia de Melo jaio zen Porto hiriko familia aberats, katoliko eta konservadore batean, eta sortze beretik izan liteke arazorik gabeko bizimodua izango zuela, eta hala izan zen. Gero Lisboara joan zen bizitzen, eta berez izan diteke poemak idazten hasi zen emakume burges bat izan zela. Eta guretzat ez zen poeta madarikatua, ez malapartatua, Portugalgo poesiaren dama edo omen da, eta hango panteoian dute hortzia. Orduan, pixkat kanonekin eta askotan ibiltzen garenez, esan dezagun Portugalgo botereak onartutako eta laudatutako poeta bat dela, ez? Eta alde konfesionala edo zuen Arkaitzek, Sestonena, lehengoan Antonio Casadori irakurri nion Sofia de Meloren poesia moralista dela, edo morala, ez? Ez dakit oso ondo morala eta etikaren arteko zeran dagoen, baina bai egia da bilaketa badagoela, ez? Baina batez ere denborari buruzko poesia bat da. Orduan, berak aipatzen du bere umezaroa, eta umezaroko hondartzak, etxeak eta mundu zoragarri hori. Eta beti jotzen du hortara lasaitasun bila edo eredu bila, ez da. Eta gero agertzen da hor tartean orainaldia, eta orainaldi atormentatu bat agertzen da, ez, kaos bat, ez. Hasieran dena perfektua zen, bere arbasuen etxea, hondartzak, eta agertzen da bizimodu burgoez horretan, edo agertzen da kaosa. Eta orduan dena aldrebestu egiten da. Eta bera jotzen du alde batetik, umezaroko leku eta sentipen horien bila, eta gero beste alde batetik jotzen du Grezia klasikora, ez da.